El Petit Dacalaril taldeak pop katalana berrasmatu du. Folk intimotik, soinu zaindu eta atmosferikoago batera igaroz. Bere ibilbidea Gorka Urbizuren hasiera bat bakarkako diskoan egindako lankidetzan ere islatu da, eta ostiralean Donostian ariko da zuzenean. Yo, Francisco Goya, quiero crear mi propia obra. Quiero llegar a ser eterno. Goya, la melodía de una leyenda, Tom Vegaren musikalak, Francisco de Goyaren bizitza kontatzen du. 24 kantu original eta orkestra baten laguntzaz. Humorez, pasioz eta tentsioz beteta, Goyaren pertsonaia konplexua, ilustrazio garaiko eta inkisizioaren eraginpeko Espainian kokatzen du. Afanador Espainiako Ballet Nazionalaren proposamen berritzailea, flamenkoaren edertasuna eta intentsitatea dantzaren bidez erakusten duen ikuskizuna da. Ruben Olmo eta Marcos Morauren zuzendaritzapean, ikuskizunak argazkilaritza garaikidearen ikuspegia hartzen du oinarri. Larunbat honetan Ezpeletan ospatuko den Eusko Egunak festa herrikoi eta parte hartzailea eskainiko du. Goizean zehar jokoak, tailerrak eta hainbat jarduera izango dira. Eta arratsalean, Zutagar, Belako eta Zetkin taldeek kontzertuak eskainiko dituzte. Langilearen inguruko zinemastea Gasteizen ospatuko da martxoaren 3ko sarraskiaren 50. urteurreneko ekitaldien barruan. Besteak beste, Estefan Komandaberen Made in EU filma edo Irati Gorosti diren kontadores laburmetraia ikusi ahal izango dira. Solasaldiekin batera, lan eta giza eskubideen gaiak aztertuz. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.